Azenario eta erremolatxa guztiak, zer moduz, dena ondo, dena mondongo. Bide honek, zikina izan nahi du, belarrira eta begira, min egiten duen horietakoa. Euskaraz, itxusi aritzeko arteaz arituko gara gaurkoan. Michelenak zioen bezala, hizkuntza aizkora da. Eta aizkora ona da, ebakitzen baldin badu. Ea ba, hasi gaitezen. Adibidez, azterketan zaude eta albokoak ez dizu txibatu nahi, zuk ez dakizun erantzun hori. Ezaiak galdera on... Austela! Azerila! Judas! Kamuflatua! Traidoria! Zirauna! Nera mona nortza baino faltsua goaz! Zer esan dezake irakasle batek berak baino gehiago dakien ikasle bati buruz? Listo amorratu aiz geho. Eskubaloiko partide ikustera joan zara, herrikoak galtzen ari dira, eta nola ez, errua epaileak du. Kasuen lioro gizatxar desditxatua. Ereje itxuzi likitxa! Likitxa! Ereje! Likitxa! Ereje! Likitxa! Ereje! Likitxa! Ontza ematek! Ontza ematek! Ontza! Faltxokume traidoria! Zalduai! Zaldua! Erejea! Traidoria! Likitxa! Likitxa, oide, likitxa! Zaldua! Fuera! Pasatxea! Faltxokumea! Pasatxea! Oio, gara. Larun batean, amena gara ikusten dena gola. Janari denda batera sartu zara, eta justu azkeneko kroketak zure aurretik zegoenak eskatu ditu. Ze aurrekoak eraman ditu azkenekoak? Lase, ez da ez egertatzen, eh? Atxosatorra, otxosimorra, demonio urdelapurra, karputizkiapa, azkeneko kroketak. Igo gailuan sartu eta ateak izterakoan konturatu zara, puzkerru zain terriblea dagoela. Buah, auki atxa, apuz mina, zein da inpurzik inaren eta... Zorna ez bete da, gatripone, buah! Potontzia lagu, ba? Ez zara zu inor kritikatzen azten den horietakoa, baina zer da bai itxuzia zure ondotik pasa berri den hori. Eta hori, kusale ze kampandorre buruzek egin. Jesu buruzan ipordio frontoia, eh? Zato, ematen dik. Aburu trailerra zaka gaina. Habe, gabla, sofarmoa. Apo galanta. Lukainka. Bideo eta esketz gehiago nahi dituzula? Ba begira, YouTube 1000 arpide izateko ahaleginean abil. 250 gehiago behar ditut zuen kontura bizitzen hasteko. Ba horixe erronka, bi asteren buruan 1000 arpide izatera iristen banaiz, beste bideo eder bat igoko dugu Julen Pongiak eta biok. Bueno, eta beste lare bai. Sartu bada YouTubeko nire kanalera eta arpidetu eman like eta utzi iruzkinak. Zuri ez zaizu asko kostatuko eta niri koste batzuk murriztuko dizkit. Bla!